Kaixo, egunon, nire izena Elena Caballero da, baina raparen munduan Labazu ez izenez ezagutzen didate. Bai, ni daramat 23 urte rapeatzen, eta 10 urtetan Euskal Herrian izan naiz emakume bakarra rapa egiten. Bai, badakizue, rapa eta hip-hoparen mundua beti gizonezkoa izan dela, eta badirudi emakumeak ez gaudela, baina bai gaude, eta rapeatzen dugu. Emakume pilo dauz, bai, Euskal rapean talde pilo, baina badirudi bakarrik ezagutzen ditugula gizonak, ingelesez edo erderaz rapeatzen. Bai? Baina, poliki-poliki gaude, saiatzen ari gara gauzak aldatzen. Zer den rapa eta zer den hip-hopa? Betiko galdera. Niz egiten dut, rapa edo hip-hopa? Rapa, zergatik? Eta zergatik rapa eta zergatik hip-hopa ez? Hip-hopa kultura bat da. Eta kulturaren barne dauzkagu 4 elementu. Lehenengoa, grafitia. Bigarrena, turtabliza. Zer da turtabliza? Aurpegi horiek. Turtabliza, DJ bat, 2 plater, bai, 2 vinilo, erdian mai bat. Hemen kontrolatzen ditugu grabeak, medioak, agudoak, soinua, bai? Orduan, zein da gure DJaren lana? Nazketak egitea, 2 viniloekin nazketak egitea, eskratxa erabiltzea eta noski ondo geratzea. Ez da erraza. Hor da eskratxa, bai? El wiki hori. Da, egiten dugun lehenengo aldea, eta izan da oso positiboa. Bai musikaren munduan, bai neskak nola egiten duten, bai beste modu bat rapa ikusteko, oso esperientzia hona izan. Hirugarren elementua, breakdansa. Zein izango da laugarrena? Rapa, bai? Eta rapa zer da? Hip-hoparen musika eta ahotsa. Orduan ni zer egiten dut, rapa edo hip-hopa? Ni rapa egiten dut. Bai hip-hoparen munduan nagoela eta grafitera izan naizela, baina ez dut turtabliza egiten eta ez dut breakdansa dantzatzen. Orduan ni rapa egiten dut. Bai? Eta raperoak beti izan gara arraroak, ez? Roka, punka Euskal Herrian bai, baina rapa, ez? Beti izan gara, ni ez noa kaletiko lan, ez? Baina estereotipo hori daukagu, ez? Ez genekien nor zen eta orain asko ikasi dugu berataz. Animatu digute neskei rapean sartzea eta hori oso ongi dago. Tirakada denokitota jala basu bueltan dau, zer esan bihar, betiko kontuak, betiko istorioak, mingainak erretazutan dauka todola, erregea jake nire zaki, jolasean drama, berriak dira tramak, poltsikuan, persona ezberdin taulan eta izpiluan, batean bazati bestean beti, erregina, buruzikina, painezina, zulo berdina, purtu ezina, jotake burbuina izu, bosta zola ja, nekautan azkauta hormen kontra bultxaka, dena zanda dago hitzak daude soberan da, tirakada denokalakan, bizitzak krakan lokatzez beteta, baina onamen bigarren aukera, talka zuzen Orduan, begira. Ni ikastetxean euskeraz ikasi nuen, baina nire auzoan ez da euskeraz hitz egiten, eta nire gurasoak ez dakite euskeraz hitz egiten. Nire aitaku batarra da, nire amamengoa, baina ez dakite euskeraz hitz egiten. Bakarrik zegoen talde bat, euskeraz egiten zuela rapa, selekta kolektiboa deitzen ziren, eta rapa garai hortan euskeraz egitea, ingelesez bai, superrapero, superguai, erderaz be bai, baina euskeraz politikoki ez egoen ondo ikusita, bai? Orduan, ni egon naz 20 urte rapeatzen erderaz. Baina, hor nago berreskuratzen nire hizkuntza zergatik. Azken dizka erderaz idazten konturatu nintzen Euskal Herrian ez zeudela emakumerik rapa euskeraz egiten. Eta zenuen aizu. Agian demostratu behar diogu munduari, bebai emakumeak euskeraz egin aldugula, ez? Eta nire burua jarri nuen hor, kriston erronka, dauzkat kuaderno pilo eta txoiez beteta, heltzen nintzen aditzara, eta taula hori, nor, balitzaidake, niretzat zen lokura bat, bai? Baina, egin nahi nuen rapa euskera, saiatu behintzat, eta negurearekin sortu genuen traka-matraka, izan zen nire lehenengo abestia euskeraz, bai, zensuratu digute, daukagu kriston marroiak bakarrik euskeraz egiteagatik, baina nire aukera izan zen, eta abesti hori sortu genuen, entzun duzu traka-matraka.
Nire bideak martxan, nire pausuak zaintzen, tipitapa, geroaldia prestatzen, zeintzuk nire alde, zenbat lapur talde, non gelditu ziren hainbat tokitar urralde, zenbat kalte, zenbat esate, zenbat ideia gelditzen diren barne, momentua hause oiukatu indarrez, eutxi egurre, piztuak elarre, arnaza hartuz, arnaza hartuz, arnaza hartuz, tipita, traka matraka, etapa berria da eta labazoak eta upaka beti emakumezko rapan, bombokutsak lapan, itxekin dantxakan, nondik nora, Euskal Herria mapan, goiti bera aldapan gora bera, bilatu, asmatu, zein den zure jarrera, hau nire aukera. Bueno, zu euskarekin hasi zinen, gero galdu ziren, batzuetan kosten zaizu, ergatiboa eta nor, haiek ere, batzuk esan dute, jo, nor guek ere bai. Pues, euskara ez da bakarrik euskal telebistako mundu hori, baizik eta euskara da, bueno, jende batzuk asko dakite, beste erdikoa, eta mundu honetan ibili behar dugu, edo hobetu behar dugu, edo, bueno, ez dakit, no? Ikasi behar dugu. Itxak, gaitzak astinduz, hautsa, kanporatuz nahi, ez ditugun gauzak, altxa, erratxa, bota, gatxa, zorginak dauz, beti nire zaintxanak, atxak, zalantzak, lokatzak, iratxa, aldemendik kanpora, jo eta altxa, arnaza hartuz, arnaza hartuz, arnaza hartuz, tipita, tipita, aupa,